Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ni Xabi Erluxet, Ahatxako biztanlea, eta 34 urte ditut eta laboraria naiz. Ni Aintzan Ariztegi Barrenetxe naiz, Lekauztarra, Baztandarra ere bai aldi berian, 23 urtetut, eta politika zientzietako ikasketak akitu nituen duela 2 urte, eta momentu unten nire denbora pasten dut KLAK gaztea hotxa gazte komunikabidean aritzen naizelako, eta bertze, gazte mugimenduen eta herri mugimenduen ere ibiltzen naiz nahiko, eta hanta hemen bazterrak nazten bizket. Bueno, non gaude? Hemen Ahatxan gaude. Ahatxa, zele Baxe Nafarroko herri bet? Bai, hori da, Baxe Nafarroko herria, 300 bat biztanlekilakoa. Hala. Eta 300 biztanle horietaik, zenbatzu zaten gaztiak? Erganezake 50 bat, 60 bat gazte. Zein da herritarren bizimodua, labur bilduz? Hainitz laborariak gira, ni bezala, erganezake 25 bat etxalde badira, Ahatxan. Eta gero badira arginak, zurginak, iturginak, ofizio guztietarik bada. Baina gehiengoa erganezake erri aski laboraria dela. Asteburutan aldatzen da pixket giroa edo berdintxu? Bertan ez dugu ostaturik, beraz ez da sobera, Ahatxa errian ez da sobera giroa sortzen, baina hurbileko errietan izaiten alda bai. Geografikoki ongi kokatua dago herria? Bai, hementik Garazira badugu 10 bat minutu, eta mendia hurbildugu ere, hala. Ni hemen sortua naiz, beraz geografikoki ezin hobea dela erganezake. Baina gero nonbaitera gateko beti auto hartu bar edo baduzu... Bai, hori da, usatuak gira, tipidanik beti hola ikusi dugu, beraz ez da guretzat, ez da arazo bat. Garraio bide publikoik bada, Orduan, badira txikientzat ikastolara joaiteko eta eskoletara joaiteko, baina helduentzat ez da. Zenta zaila da lekuan ezartzea horako garraio bat. Herriko ze gazteekin duzue harreman gehien? Orduan nik laborariekin, herriko laborari gazteekin hainitz, eta gazteago nintzalaik, hemen bada herri guztietan bada besta komite bat, eta besta komitea da herriko gazteak 16 urtetarik 25, 26 urte arte, eta hor herriko gazte guztiak biltzen dira, beraz harremana badugu bai. Herriak bizitza soziala handia du? Ikusi ez dela ostaturik eta ez da elkargunerik, herriko bestetan bai, baina gero laborariak elgarkurutzatzen gira, baina herritarrak orokorki ez hainbeste, erganezake. Orain ere herrin gaude, Lekauzko plazan,
eta hoxe, bastanen kokatu dagoen herritako bada. Azken aldien ere nahiko haitu denari buruz, desgraziz ere, baina hoxe, lekauzko herri politean. Zenbat jende bizi da herrien? Lekauzek batu orain 350 biztanle inguru. Eta horietaik zenbatxu zaten gaztiak? Gaztea bagara andana bat, egia da herrire etorriz gero igual ez direla inbertzek usten azkenian pues, gauz betengatik edo bertzengatik, izen herrien igual ez duguleko non bizi eta ganbarrizteten garelako bertzelekutera bizitzera, edo bertzenaz ere harremanak igual hemendik kanpo ere batu duguleko unitzek, ostatu ere egona da orain arte etxie. Bueno, pues gauza unitze direngatik igual hemen hainbertze biziten ez dugu, baina bagara, ez dakit, denetara errain nuke 30 bat edo bai garela. Herritarren bizimodua, laburbilduz? Herritarren bizimodue, erranen nuen, nik deskribatuko nuen nahiko lasaia bezala, ni behinpin bat emanez pentsatzen lekauzen bizitzeakin tortzen zaitena bururera lasaitasune eta naturakin zuzeneko lotura duen bizi molde bat. Nekazalgoa badago oiniken ere, herrien jendea honitzaitzen da hortan, batzuk lan bezala eta bertze batzu igual bigarren lan bezala, eta bertze haunitz, bertze sektoretan, baina herrien berian haitzen diren gehiengoa nekazaria. Aipatu duzu pixket, baina gazteena egunerokotasunean, ze bizimodu daramazue? Gu gaztiok, herrikoak garen gaztiok dugun bizimodue, edo herrien iten dugun puske benpin, haunitz dago lotue ostature, ostatuen juntetzen gara, eta hor harpatzen gara egunerokoan juntetzen ez garen gaztiak, eta hor pasten dugu gure denbora. Gero bat dugu gure ohiturek ere, izan inautiak bestak eta bar, eta horietan juntetzen gara. Eta geroz eta gehiago bultzetzen beti, saiatzen gara ahalik eta gehien harpatzen eta ez deslotzen haunitz herritik ere. Orduen gehien bat elkartzen zate asteburuten? Bai, asteburuten elkartzen gara gehien bat, aste tartez azkenean bakotxa bere lanakin eta ikasketekin eta bar nahiko herritik kanpo egoten garelako, baina bueno, intentzioak ere aste tartez albarime da elkartzeko. Ongi kokaturik dago geografikoki herria? Nik erranen nuke arrasongi kokatu dagoela lekauz. Alde batetik, Elizondo baztango kapitaletik edo nahiko hurbil dago, horrek erran nahi du zerbitzu eta komertzia handienetatik hurbil kokatzen dela, erosketak iteko, gateko medikure edo zer gauz, oinez gaten altzara nahi balime duzu, denbora hona nahi badu. Eta bertze gauzetako ere bai, nik uste dut Iruñetik hurbil dagola, Donosti betetik ere bai, Gantorrik aitzeko jendea ere ongi dago, garraioa naiz eta igual ez den onena. Hondartzatik ere nahi balime duzu, mendie hementxe bera dugu, dena ongi. Zer herriko gazteekin duzue harreman gehienik? Herriko gazteetatik nik behinpin harreman gehiena nera adintsuko jendeakin. Beti txikitetik hasten zaraz adinen arabera eta elkartzen, eta nik mantendu dut nera adintsuko jendeakin harremana, eta oiniken juntetzen gara, urte bat behiti goiti, baten bat igual pixke zartxago, baina hortxe ibiltzen gara gehiena juntetzen garenak. Herriak bizi soziala handia du? Momentu hoketan uste dut herriek inoiz baino bizi sozial gutiago baduela. Ere bai, gure bizie aigarelako haunitz ezin hemen garatu, ez? Eta orden horrek hartzen du edo espazio bat ere ez izatea, ostatu betizetan alden bezala ere sozializatzeko, jendeak harremanak haunitz kanpoan garatzen du, orden nik uste dut, eta igual kezkagarri da, baina inoiz baino gutxiago dagoela. Gero juntetzen garelaik ongi egoten gara, baina kostatzen da. Herri polit eta inguru ederra duzue? Bai, nik atxemaiten dut bai. Ikusten dut baietz. Inguru giroari buruz, ardura badute bertako gazteek? Gero eta gehiago ejanezake, baina ez oino aski. Etxemplu baten emaiteko, gu gira bakarrak egian laborantza biologikoan, ekologikoan. Hortako ejaiten dut ez oino aski. Nola ikusten duzu egoera?
Nik klimari buruz gero eta zailago atxemaiten dut, zenta efektuak gero eta gehiago senditzen ditugu. Aurten bezala ur eskasa edo ez dakit, iduritzen zaut zerbait aldatua dela hor, badela zerbait aldatua bai. Ingurua zaintzearen alde bada mugimendurik? Orduan, ahatsan berean ez. Gero badira elkarte batzu eta hemen laborantza elkarte batzu eta bai, ari direnak hori buruzk gogoetan. Eta gazteak solasten zate aldaketa klimatikoa buruz? Ohartzen gira, arroa aldatzen dela, uda gero eta luzeago dela, ikusiz ohartzen gira, beraz bai, nahi alez, aipatzen dugu bai. Zuri pertsonalki zer da gehien kezkatzen zaituena? Hori ur eskasa, ni beldur naiz, mentik 10-20 urten buruan, ur eskasa izanen dela, bai hemen lekuan berean, baina bai urgunago joanez ere. Herri polit eta inguru ederra duzue? Bai, aski ederra, erten alda, hiri betetik tortzen dena idurituko zaio, gure bezalako herrik daudela oiana zinguretuek eta oianak hartzen duela. Gero etxetik pausu betera ja dugu belar, berdia, arbolak, animeliek, basua, errekak eta zentzu hortan bai, inguru bikaina. Inguru giroari buruz ardura badute bertako gazteek? Nik uste dut, panorama orokorrakin konparatuz hemengo gaztiek nahi eta nahi ez badugule kontzientzia gehiago azkenean. Nik uste dut naturatik hurbilen bizigaren pertsonek garatzen dugulez hurbiltasun gehiago ere bai, eta hiriko pertsona batekin konparatuz igual Lekauz bezalako herri beteko gazteek badutela gehiago. Eta nik uste tokatu zaiguleko ere badugule bereziki. Bai. Nolak usten duzuzuk pertsonalki egoera? Pues, klima larrialdekin ikusten duten egoera da, orokorrean guti larritzen dakun gai bat dela, haunitzai direla enpresaburuek eta politikari haunitzai direla bideratu nahian gaia soluzio teknologiko bat edo izaten alduen gai bat bezala, kudeaketa huts bat alimazen bezala, eta nik pertsonalki uste dut gai honek bertzaunitzek bezala behar dutela errotiko aldaketa bat eta gure biziek eta gizarte eredue aldatu behar dugule goititi behiti, nahi baldin badugu honek aintzinez segitzea. Ingurua zaintzearen alde bada mugimendurik herrien? Beno, erten alda baiet, azkenean guri tokatu zaigu herrien berian makroproiektu bat, Aroztegiako hotel, golf eta urbanizazioarena, makrourbanizazioarena, eta horren aritik erten alda, herrie beti egon dela horren aurkaritzan antolatue eta mobilizatzen, deitzen eta mugitzen ingurugirua eta gure lurra, nekazalgoa eta herrien aldea. Gazteak solasten zate aldaketa klimatikoai buruz? Ni nire lagunekin solasten naiz maiz, bai. Igual bereek ere badute kontzientzia bat edo konpartitzen dugu kezka hoi, orden ni nire ingurukoekin behinpin bai. Zer da gehien kezkatzen zaituena? Gehien kezkatzen hau uste dut konformismoak. Eta jendia ez izatea eskaintzen dakuten hortatik haratago aspiratzeko edo ambizioz bizitzeko nahik ez izatea. Eta konformatzea dugun miseriekin eta heldu zaikun panorama ilunekin. Eta gehien kezkatzen hauena. Herriko haur gaztek non egiten dituzte ikasketak? Gaur egun, zorionez, herrin berian ikesteko aukera dago herriko txikien dako. Eskola ereki zen okerrezpanago dela 5 urte inguru. Eta etxizena, igual gu eskolan hasi baino, igual 10 urte edo gehiago fitiago. Guk ez ginun aukera hori duki, eta hortaz Elizondora Ganbarritzan ginen ikasketak itera. Gero, orai, nahiz eta hemen badagon aukera aurrezkuntza eta lehen hezkuntza iteko, gero baztan guziko jendia biltzen gara institutuan, herrien berian dagona ere bai, nahiz eta iduridun bertze herri bet izeten aldela. Hor, kolegioa zagon leku hortan, eta gero ja ikasketekin segitu nahi baduzu badago lanbide eskola baiaran berian, edo Elizondon dagona, edo bertzenaz Ganbarrazara kapitaletara edo bertze lekutera. Gaur egun ikasketak
denak euskeraz egiteko aukera badago. Bai. Bueno, gero unibertsitateko eta igual lanbide ziklotako ikasketetan hor dago gero utxunia, ez? Oinarrizkoa bai itan duzu, DBH Artio euskaraz iteko eskubia dugu, gero Nafarroko Unibertsitate Publikora gaten garenean, hor harpatzen gara pareta batekin, ikasketa gehienak ezin direlako euskarazin eta euskaraz eskaintzen direnek ere bai, igual magisteritza bat kendute, bideratu daudelako erdera, zitera erdie baino gehiago, eta horrai dire borrokan horren aldere, eta lanbide ziketan berdine. Edozein ziklo nahi ezkero, gehiengoa erderazin barra da. Orduen, erran duzun bezala, lehen hezkuntzako 6. maila arte herrien egoten dire, eta gero institutora jausten dire bai DBH eta batxillerra itera nahi badute, ez? Hoi da. Eta hor kontatzen garaia herri guzitako jendiakin, adintxuko jendiakin, eta gero laugarren DBH-etik aintzin batxillerra nahi ezkero, tortzen direia Malerrekako eta Bertizaranako gazteak ere hemengo institutora egitera. Herriko gaztea unitz gaten dire unibertsitatera? Nik uste dut orai dela garaia igual gehiago egiten nahi direna. Justo nire inguruko jendia da, igual gehiengan izan dena unibertsitatera, baina hola gazten artean kusite, Mi orokorrean bai, jende deixente uste dut gandela, erdi eta erdi errango nuke edo ez da gazten artean edo. Igual emakume gehiago, hola, zerbait berezi arteagatik. Aipatu duzu lehen zerbait, baina gazteak herrian gelditzen zate bizitzen? Tristeki, bigarren etxe bat baduenak bere familiek edo aukera duena etxea bera moldatzeko eta lako kontektuena bai, gelditzen da. Bertzenaz emantzipazioa herrien berian arras zaila dago, ez dago alkiler eskaintza bat ere, gurian behinpin, eta hortaz gazte gehienak hamar izaten gara herritik kanpo bizitzera, ez baduzu familiako ondasunik edo olakoik. Eta, bueno, bertzenaz etxe arrastarrak, berritzeko ere erosteko ez dugu gaitasunik prekarietatea eta dena delako, lan finko bat ere jasotzea zaila delako, eta orden bizitza herrien berian, oraintxe berian, nik uste dut arras gaizki dagoela. Hemen herrien berian lan eskaintza badago gazteentzat? Lan eskaintza herrien, ez dakit erten, zetaz, igual jendea unitz, hasten bazen nekazalgoan igual arpatiko zuen lan zerbait hemen, baina nekazalgoa ere ez dago errex, ordenen aizerten da. Gero, badagon bertan dagoen komertzio bakarra dezetan alda momentuketan herriko estatue, eta hor momentuen ez dago lan eskaintzik, baina hortik kanpo badago kampus enpresarial bat, hor badago industria farmazeutiko bat, gero ere albergia eta hortik dabiltze, eta horrek herriko jende batzui igual mandien lan zerbait, baina bertzenaz herrien berian lan itea uste dut ez dela gazte baten ere buruten sartzen tristeki. Norberak sortu behar du lana? Bai, haunitzetan bai, nik uste dut izan bargarela buru jabiago hortan, eta ez beti egon pentsatzen non arpatzen aldugun lana, baizik eta haunitzetan ere ariketa interesgarri izaten alda, nola egiten aldut herrien laniteko edo herrien bizitzeko. Eta behinpin saiatzia, eta gero ez badatratzen bizitzen gara akatsakiteko orden. Saiatzia. Nik uste dut beharrezko dela herrik berak behar delako bizitze pixket. Lehenago herriko jendian gehiengoa itzen zen hemen, eta orain inor erteko moduen. Eta horrek bizik entzun dio. Herriko aurrek eta gaztek non egiten dituzte ikasketak? Orduan, egian berean bada eskola publiko bat, eta nun dena egiten den euskaraz, eta gainera egiko aur batzu ikastolarat abian dira, Garaziko ikastolarat. Ni adibidez gaztetan, nintzen egiko eskola, mainan Garaziko ikastolan nintzen, eta ene aurrak ere ala dira, Garaziko ikastolan. Eta zertaz, hemen izaki euskeraz den eskola bat? Bai, da frantses eskola publiko bat, baina duela orain 6-7 urte, pasarazi zuten kurtsoak euskaraz osoki egitea.
baina gero jateko denboran, kanpoko denboran eta zaindari guziek ez dakite euskara, beraz erdaraz ari dira. Orduen, hemen zenbat urte arte egiten da, eta gero Donibane Garazire segitzen duzu ikasketak? Bai, orduan da eskola, lehen mailako eskola, beraz 9-10 urte arte, eta gero kolegioak badira Garazin, frantsesezko kolegioak badira Garazin, eta bada eskuarazko kolegio bat Lartzabalen, hemendik 10 minuturat, eta bakotsak autoa egiten du edo Garazirat edo Lartzabalat, edo urgunago ere, kostaldean ere badira kolegio batzu, beraz, hala. Gero unibertsitatera, Baionaldera? Bai, Baionaldera, depende ze ikasketa egiten den, hemen nik eman dezaun egin nuen laborantza ikasketa eskola bat, eta Garazin berean bada laborantza eskola bat, beraz han egin nuen. Herriko jende honitz gaten da laborantza eskolara edo lanbide heziketako... Bai, badira, bai, jakinez hemen kasik etxalde, egan ezake euneko larogeietan segida bada, egan nahi baita gazte bat bada, eta horiek laborantza eskolarat izan dira bai. Gazteak herrian bertan gelditzen dira bizitzen? Bai, egan ezake gehienak bai, zenta etxe berri batzure badira eta herriko gazteak dira gehienak, egan ezake gehienak bai. Lan eskaintza badago gazteentzat? Orduan bai, bada, laborantza hainitza ipatu dut, bada bestalde ere, bada... dugun komerzio bakarra da, hile apaindegi bat badugu ahatsan, eta gero badu, zurgin bat ere badugu, estudio bulego bat, eta horrek ere lana badu, bada lorategi handi bat ere, ahaintegi bat ere badugu, nahi duenarentzat lana bada, egian berean. Bueno, eta zu laborantzan haitzen zara, erran bezala, nola dago egoera? Egoera ekonomikoki ez da bortxaz errez, zenta presio guziak igaiten dira eta bereziki azken hilabetetan. Eta guk ekoizten duguna hori beti presio berean pagatua da. Eta gero eta zailago atxemaiten dut nik. Zuen kasuan, bi anaiak hasi zineten, segitu zenuten gurasoek sortutako ikujue? Hori da, aita zen leheno eta gero nik segida hartu nuen eta anaia etorri zen nerekin. Eta etxalde tipia da gurea, baina tipia atxiki nahi dugu eta hortako gazna egiten hasikinen. Binaka bizi ahal izaiteko 23 behiekin. Esnetako behiak. Esnetako behiak, bai. Eta gero nola funtzionatzen duzu, zate kooperatiban baten barnean? Bai, hori da, ordean guk esnearen erdia etxean berean gaznatzen dugu, eta beste erdia kooperatiba bati saltzen dakugu. Eta erten duzunez, gazna hori ekologikoa da? Bai, hori da. Hortako ze bete behar da, edo belaiak edo zerbait? Bai, ordean badugu araudi bat, da hori Frantziak du, Frantziako araudia da, eta gu hortan sartzen gira. Ez da produktu kimikorik, ez eta pozoinik, ez eta olako gauzarik baliatu behar. Eta egin ahala kanpoarekin izan behar da, naturarekin ina ahala gehien bat. Uste duzu jendartean badela gero eta kontzientzi gehiago produktu garbiek eta jateko? Iduritzen zaut, gure laguntartean eta iduritzen zaut denek kasu maiten dugula zer jaten dugun eta gero eta gehiago. Gero salmenta non iten duzue? Feriz-feri ibiltzen zate edo? Ordan feriarik ez dugu, feria ez dugu aste guziz merkatu bat egiten, baina feriak egiten ditugu urtean hola 5-6, eta gero baditugu edo jatetxe batzu, edo gazna ahasaltzaile batzu, edo... Dena da zirkuito laburrean, gehienik bada intermedio bat bakarrik. Eta batzutan, baditugu ere kontsumitzaile elkarte batzu eta zuzenki haiek saltzen diegu. Zer ikuspegi duzu gazteek genero berdintasunaren inguruan? Baitez padakoa dela, nik erranezake, eta naizta gaurko egunean ez giren horrekan, argia geri da. Baina,
nik ene inguramenean lagun artean eta zuzenki eganezake ez dutala diferentziarik senditzen, baina orokorki urgunago entzuten diren eguneroko berri edo gauza batzuetan ageri da ez girela hainberean, eta hori kaltegarria da. Laborantzan adibidez, emakumeek ere... Odon badira, bai, badira, nik baditut lagun hainitz, laborari sak direnak, eta gaurko egunean jakin behar da ere badirela, emakume hainitzen zatzen, eta bereak diote da fisikoki laborantza, fisikoki zaila da. Eta gaurko egunean ere badira tresnak laborantzan, eta lanaren egesteko. Baina izan emakume edo gizonentzat ere, zenta leheno denak eskuz egiten ziren eta aixe zailago zen. Baina gaurko egunean nik lagun batzu bat ditut eta untsa bizi dira laborantzaz. Begierran ere, igual gizonan izenean egonda baserria, baina horre emakumearen papera... Bai, baina baserri bat hainitzetan gizonaren izenean da, baina emazte gaberik elitaike deuse baserri bat. Zenta esku guziek balio dute baserri batean. Orduan hori da, bai, ohituraz gizonen izenea zen, baina gizonek berek nik uste egan lezakete emazterik gabe deus ez direla etxalde batean. Herrien badakizu edo ingurutan baden mugimendu feministarik? Bai, badira zonbaitzu, egian berean ez da, atxan ez da, elkarterik ez da deus, baina badakit hor Baionan badela mugimendu feminista bat, bai. Ze ikuspegi duzu gazteok gai honen inguruan? Nik uste dut genero berdintasunen inguruen badagoela geroz eta kontzientzia gehiago, belaunalditik belaunaldire. Bai gure gurasotik gurera uste dut dela salto handiena eman dena zentzu hortan, eta gazten artean uste dut saiatzen garela berdintasun harremanak mantentzen, baina onerrik arras tradizionalak dire, pentsamendu arras tradizionalak eta kontserbadoreak egoten aldira alde guztietan, eta orden talkak sortzen aldire beti. Baina gazten partetik uste dut iniziatiba horren alde badagola. Bai. Gai honen inguruan eztabaidarik badago? Bai, seguro, bai. Baztanen presente dugu mutildantzen gaia adibidez, lekauzen horrek bereziki jo gaitu, hemen bestetan iten diren mutildantza saio horietan beti izan dire trifulka zuzenak eta enkrepada zuzenak, baina, bueno, nik uste lortu den borroka horren bidez ere bai, espazio hau berdintasun espazio bihurtzia, inkrepada horiek eta eraso horiek gutxitzia, eta hori da, igual manden borroka zuzenena herri mailan. Gero, bueno, izan dire, martxak 8 inguren dela eta, Zarako 25 dela eta, bai bazkariek emakumenak, kultur elkarteak antolatu duen bertze hitzaldi edo emanaldiek, eta ongi, bueno, poliki. Badago mugimendu feministarik? Herri mailan ez, bueno, kultura elkartea haunez dago emakumez betia eta horrek ere bai bustitzen du zentzu hortan eta nabari de. Gero da bazta mailako eragileak daude. Izan talde feminista, gero neska gazte taldea ere badago, eta horiek aitzen dire baztan maila osoan lanketak iten, izan bestetako, bertzegunetako, egun zehatzetako, eta horrek bustitzen du aldi berian ikuste baiara guzti eta gure herri ere bai. Pentsatzeu gaztiak neska eta mutil berdin ibiliko zatela kuadrillan edo, ez? Bai. Orokorrean ez dago lagun talde bat edo bakarrik neska edo mutikoz osatue, baina bai, gero ere harremanetan pixken nabari de oiniken, uste dut, baina ez dago zentzu hortan desberdintasunen ikuste. Oierran barnatzu, nabari duzue igual, ez dakit, mutilen arteko komentariotan eta holako mikromachismo horiek ageri dire. Bai, eta jarrera haunitz, ez dakit, berrikusi barra dugu gure jokabideak eta haunitzetan, nolako espazioak sortzen dugun, besta giruan eta haunitz ere bai, eta nik pertsonalki uste dut bai berrikusi barreko gauza haunitz dugule denek, eta poliki, gaten gara bai salatu barri izaten dire pixketa haunitzetan, gure arteko harremanak dezu geldi, ez dakizte, baina, bueno, badire, baina aldatzeko iniziatiba ere bai, uste dut.
Baztango udalean bada berdintasun teknikaririk, ez? Bai, badago, eta egiten du lan ederra uste dut, orai berdintasun plan berrie aurkezten nahi da. Justo herrien ere bai familie badu eta orden badugu harremana eta bar. Eta herriko jendeak badakit ere parte hartu izan dela prozesu hortan, eta hierran eskertzekoa da egiten nahi den lana bai. Bueno, herriko gazteak elkartzen zarete? Orduan, elkartzen ginen gehiago besta komite garaian, egan ezake. Orain, ni bi edo hiru lagunekin bai, ardura elkartzen naiz, baina beste batzu gutiago, zenta bizitzan gutiago kurrutzatzen gira. Laborarien artean taiten dituzue batzarrak edo bilerak? Bai, gehiago egan ezake ez dira, gure bilerak dira elkarlana eta gero baskarion bat, horiek dira, baina importanteak dira horiek. Orduen, herrien gazte mugimendu berezirik badago edo besta komitean gelditzen? Orduan, sortu ginuen berriki etxe bizitzari buruz mugimendu bat, zenta izan dira espekulazio arazo batzu hor, ahatsan, eta pasaden neguan sortu dugu mugimendu berri bat etxe bizitzaren espekulazioaren kontra. Eta zer dela eta nahi zituzten etxe batzu? Hor kasu konkretu bat zen, etxe bat ez bat ere kario erosia izana, eta ahas aldu nahi zuten urte baten buruan, 3 aldiz karioago. Beraz, hori ezinezkoa da, eta gu izan ginen horien ikusteat, eta esplikatu ginuen, hemengo gaztentzat erosteko ezin zela presio horretan, eta gainera efetu orokor bat bazuela merkatu immobilioaren gainean, eta azkenean denak kaltetua ginela olako kasu bakar batengatik. Eta nola dago afera, zertan gelditu zen? Etxea saldua izan da, maleruski, eta izan da mugimendu bat, eta geroztik sortu dugu elkarte bat beraz, eta bada segipen bat, zenta hemen lan bat abiatuko dugu orain balearen gainean, hemengo balearen gainean, deitzen da Ergaraiko balea, sartzen ditu 5 herri, eta pixka bat etxeak, zoin diren etxe hutsak, zoin diren etxe eraikitzeko lekuak, pixka bat kondatzeko eta ze eskaera den erakusteko, eta zoin gaztek nahi lukeen egian egon, eta pixka bat zenbatze lan bat hasi behar dugu orain. Berez, hemen etxea erosten duen horrek ze izaten da? Bigarren etxe bizitza bezala? Bai, dependi, denetarik bada. Bigarren etxe bizitza ez da oino hainitz ahatsan, badira bakar batzu, baina ez da hainitz. Baina, jendeak heldu dira, etxe bat erosten dute aski apal, egan ezeke edo merkatuaren prezioan, eta agasaltzen dute doblea. Horrek egin nahi du, horiek dutela gero merkatua iganarazten, eta hori espekulazioa da. Jendeak dirua egiten du etxe bat erosiz eta salduz, eta hori hemen barnek aldean zinezkoa da, ez dugu horretan hasi behar. Bueno, erranduzu, ostaturik ez dagoela herrien, eta non elkartzen zate? Badugu usaia edo bata edo bestearen etxean kafea dateko, eta bestenaz, nik lagun, baditut 2 edo 3 lagun onak ahatsan berean, gero lagun urbilenekoak ez ditut ahatsakoak berekoak. Orduan, ostatuak badira, ondoko egian lekun begin badira, edo Donazaharen, edo Garazin, eta elkartzen gira beste ostatu bat, beste egitako ostatuetan. Herriko bestak, erranduzu herriko komiteak edo bestetako komiteak antolatzen dituela, nolakoak dire hemengo bestak? Hemengo bestak 3 egun irauten dute, Agogilaren azken asteburuan, eta lehen eguna da herritarren bazkaria kanpoan, egiten dugu hemen plaza hortan, eta nik hori bikaina atxemaiten dut, zenta herri guzia biltzen da zinez, kanpoan da bazkari bat, gehienetan paella bat edo jaten dugu, eta jendea egoiten da lasaiki, eta zinez hori da herritarren arteko eguna. Eta gero biharamuna larun bata, beraz hor da besta plaza nagusian, eta hor, kanpotik eta jende gehiago etortzen da, eta bada kontzertu bat, eta
jende gehiago bada eta musika gehiago eta giro gehiago ere, baina beste egun bat da. Eta gero igandearekin berriz gehienetan pilota partida bat, edo dantza, edo jazzko berritasuna petanka lehiaketa bat egin ginuen, eta da egun bat lasai erritaren artean ere, familiarekin denbora pasa. Ze bertze bestak ospatzen dituzu hemen, inauteak adibidez? Orduan, Ergarain berean iauteriak egiten ditugu, eta gero Ergarain berriki sortu da dantza talde bat, eta leheno, eman dezagun nik dantzatu dut Garaztarrak eta Donibane Garaziko dantza taldean. Eta Garaztarrak taldearekin urte guziz libertimendua egiten dugu. Da iraute garaian, Siberun maskaradak egiten dizue eta hemen libertimendua egiten dugu. Eta uste dut, aurten Iruñan ere egin dutela libertimendua. Herrian gazteak elkartzen zaten? Elkartzen gara, bai. Igual ez dakit gehiago aisialdire behiretzen edo bertze besta honitzen bueltan gehien bat. Baina juntetzen gara eta kuriosidadea edo kezkak batugun jendeak gero igual herrien ez bada bertze espaziotan topatzen gara. Gazteen arteko elkartasunik badago? Bai, erranen nuke baietz. Baten bat bustitzen bada zerbaitekin adibidez, bertzek erantzuten dute eta elkartasuna zentzu hortan badago. Gero herriko gazte bezala kontzientzia garatzen hastia eta herriko bereko problematikea intzinitia eta oiniken ez da man bere baitan, baina uste dut baldintzak igual egoten aldirela. Gazte mugimendu berezirik badago? Ez, hemen berian ez, Baztanen azkenean dena nahiko edatu edagolako, Baztan mailako mugimenduek izaten direlako, baina gaztiak juntetzen gara hori bestak antolatzeko eta bar, eta hori da pixket organo nagusi. Gero horren baren ere badaude figura batzuk ardura gehiagokin, direla kargodunen figura, dela bestak antolatzeko ardura hartzen duten pertsonak laburteko ziklotan. Eta hoien bueltan, igual bestetatik kanpo ere, bertze nolako harreman batzuk ere ematen dire. Orduan, bestak, inauteak, horiek gazteek antolatzen duzue? Bai, duela urte luzetatik, nidakitela ni beti zautu izan dut hola behinpin. Eta dena gazten esku, naiz eta igual inauteak gehiago gaztendako izen, etxez-etxe gaten garen arren eta bar. Bestak bai dela herri guze gozatzeko zerbait, gaztek gure gaine hartzen dugu horren antolakuntza urtero. Bai, sakondoko duzu pixketa, nola antolatzen duzuen bestak eta inauteak nolakoak izaten diren herriunten? Bale, besteen kasuen, direla San Bartolome bestak, abuzten 24an bueltan izaten direnak, lau kargodun izendatzen dire gazten artean, hoi errandutena laburteko ziklotan aldatzen gaten direnak, eta horiek arduretzen dire besteen antolakuntza, zerkarri, zerrez, egitaragua osatzeaz, eta gero ere bai aldi berean bertze gazteen artean edo herriko bertze jendean artean eskatzea ingoiztua, arduretiko zara huitia, eta saiatzen gara dena nahiko elkarlanean iten, eta ez izetia lau pertsonek bere gain hartzen dutena, azkenean gure filosofia ere badelako gauzek auzolanean iten direla eta denak inplikatu behar garela, ez? Eta hasten gara igual antolatzen otsaila inguru hortan, jainauteak akitzen direnean, eta bitartean dena lotzen. Eta inautiak izaten dire otsaila asmenta erdialde aldera, eta horiek igual prestakuntza gutiago behar izaten dute, azkenean hemengo inautiak delako herriko jendea bizue pastiko garela ez dakiz egunetan, akordioniste bat bildu, zure mozorroa patu eta etxez-etxe pasatzen gara, kantu eta edari eta bertzen dantza eta guti gehiagon bueltan, herriko auzotako, baserri erekitzen dakuten baserrietatik eta herrik askotik ere bai, 2 egun pasten dugu hortzilere laun beta, eta bestak giro hortan, ere bai herriko jendeakin harreman zuzenago bat izateko nik uste dut baduela bere xarma. Arlo sozialeko elkarterik badago? Berez, arlo kulturalekoa, sozialekoa baino gehiago, Legate elkartea dago herriunten, gazte batzuk ere bertan parte hartzen dute gainera,
eta antolatzen du mota desberdinetako egitasmoak, izan adiez, mendigutire izan behar da kantu zaharren afari bet beraiek antolatue, ateraldiek ere bai urtero orain arte egin izan duzte, kantaldiek, solasaldiek, emankizunek, urtean zehar nik uste dut beharrezkoa herriei bizitasune emateko, ostatuen zilotik atratzeko pixketere bai. Gaztetxerik edo badago edo baduzue non elkartu gazteak herrienten? Berez ez, bestetako lokal bezala edo ibiltzen dugu apezan etxeko behitiko solairue, pixket, guk hartu eden espazio bat hartzen alda, baina ez da, berez gaztena, ez deus, eta gaztetxea zonaldean dagoen bakarra Elizondon dago, herriko gazte batzuk ere bertan parte hartzen dugu, baina herrien berian ez dago eta nik zautu dutenetik benpin ez da izan, ingun dainaz. Erranduzun bezala urte haunitzez ostatue etxi egon da eta orain berriz ereki dute. Hoi ere izaten alda topaleku ederra ez herritarrentzat. Hoi beti, eta nik uste dut funtsezkoa, horrazten algara osnartzen, gure gizartia dagoela alkoholismo batean oinarritu eta baina herri betendako uste dut olako topagune bat dela beharrezkoan, uden plaza erdien gelditzen altzara, baina neguen zeiten duzu, herrien gelditu nahi baduzu, ostatuko berokien bildu, eta hor solasaldiek izan lagunekin, afariek bazkariek konpartitu, eta duela guti ereki zen berriz, denbora luzean ondotik, berriz etxi zen, eta orain berriz ereki dute, espero ezagon luzeko, herrik ere merexi duelako, eta ostatu bakarra idukite gainera, topaleku bakarra, estia da herriendako makurrena. Eta adin desberdinetako jendia ere juntetzeko funtsezkoa. Ze ikuspegi duzu bertako gazteok orokorki Europarekiko? Europarekiko, nik uste dut gu nahiko lurreratu gaudela hemen, Baztanen, Lekauzen edo Euskal Herrire behire haunitz ere. Gero Europara behire, jendeak burure etorko zaiona horrekin izango da oporretan gateko helmuga bat, edo igual Erasmusen unibertsitatean edo egoten den jendeai. Mio bertzenaz uste dut lotura nahiko guti. Nahiko gaudela lurreratuek zentzu hortan ez garela hitzen mundure sobera behire. Igual gehiago, inkluso Ameriketara han jendea batuen famili loturekin eta gehiago, igual ez dakit Poloniara baino. Ardura ikuspegitik, batetik 10-era, zenbatxu emango zinean? Europakiko. Nik uste dut 3. Herri bertako kontuekin, bai arduratsuagoa zatela? Bai, nik uste dut zentzu hortan. Eta ni ere pixket ados nago, guri azkenean dagokigune dela lekuen lekuko arazoi aurre egitea, eta horrek azkenean osatzen duela osotasunik osasuntsuena, uste dut. Eskualde mailan ze ardura duzu edo? Bueno, igual Baztan mailan erten argin nuen hemen. Baztan mailan nik uste dut, bai, haunitz. Azkenean, eta bertze herri guztietan ere sumitzen den bezala, badagu baztandartasun, nortasun nahiko haundie, herri naiz eta lekauzkoak izan, gartzengoak izan, zigekoak, igual du nongoa. Eta horrek ere ematen daku baiaran ikuspegi bet, eta pasatzen dena arizkunen adibidez, ukitzen daku, eta azkenean gara kontziente arrase realitatea antzeko atugun herrie garela, naiz eta udal berdinean egon, bakotxak gure desberdintasunekin, baina bai, uste dut kezkatzen garela eta elkartasunoi badagola. Nafarroarekiko duzuen ardura? Nafarroa ere bai, azkenean da igual erreferentziz gure administrazio orokor hurbilena ere bai. Eta gero ardura, uste dut pasatzen bertze espazioetan pasten diren gauzekiko, adibidez batzegatik euskarana, ez? Nola Nafarroako bertze espazioetan igual ez dagoen euskaraz ikasteko eskubideek eta nik uste dut jendea herri mailan ere kezkatzen aldiola olako gaiek, eta gero nafartasun ere uste dut badagola presente, nortasunean. Espainiar estatuarekiko? Espainiar estatuarekiko kezka baino gehiago repulsa. Baina ez dago atxikipen haunitzik uste dut herri mailan Espainiar estatuekiko.
Baina, bueno, kezkatzen gaitu ere bai aldi berian, Espainiar Estatuko igual, olako herri euskaldun batek edo jasotzen altuen zapalkuntza desberdinek, ez? Eta zentzu hortan ardura edo kezka bai, baina lotura bat nuke erranen. Zein da Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Nik uste dut, Euskal Herria dela bertako biztanle gehienek burutan dugu nortasun marko handiena, identifikazio aldetik edo euskaldunek sentitzen gara, hizkuntzak ala egiten daku, ez dakit gure inguruek ere bai, lotura aize gehiago edukitzen aldugu, ez dakit, Baxe Nafarroko jendiakin ezenez, ez dakit, Logroñoko pertsona batekiko, eta horrek, uste dut, badugule buruten Euskal Herria bere osotasunean, bai. Zenbat hizkuntza ikasten duzue orokorrean gazteek? Uste dut orokorki, euskara errango nuke ehuneko unen 10 hizkuntza dela, gero eskolan eta medioetatik eta bar erdera ere bai azkenean barneratzen dugu, inglesa ja laburtetatik edo hasten zaigu handik edo hemendik agertzen gure bizietan. Institutuan badugu aukera frantsesa ikasteko. Justo nire inguruko jende gehientsuek gainera ikasi izan du institutuan. Hemen ere hurbilean baduguleko 20 lan iteko aukera eta igual publiko frantses batekin lan iteko beharrezkoa da. Eta pixket igual asmenta batean helburu horrekin, baina hizkuntza bat ikasteagatik ere. Eta, badago gazten bat igual ikasi duena gerora alemana edo bertze hizkuntzen bat, baina orokorrean errango nuke euskara, espainola eta inglesa. Zein da euskararen egoera orokorrean? Herri mailan nik uste dut egoera arrasona dela. Guk bizi ehuneko egun euskaraz egiten dugu. Igual ikusten da haur txikinen aldetik da, igual, ez dakit, niri txikiten ez zait bururetzen guk momentu batean ere erderaz egiten ginen gure artean, eta momentu batean igual haitzen duzu herriko aurren bat igual erderaz elkarren artean, eta harritzen zara, baina igual da zerbait anekdotikoa, baina egia da marrazki bizidunek eta aurrek txikiten batuzten erreferentzia guztiek guk euskaraz jasotugunek, igual EITB-ren gandik eta hola, igual gaur egun gaurrek igual ez duzte inbertze izan, horregon dire arazoak ere EITB ikusteko zonalde unten, eta zentzu hortan igual erreferente falta eta bar, baina uste dut orokorrian eta leko unitzekin konparatuz arras egoera honetan gaudela. Etxeetan, gazten artean, denak euskeraz daitzen zate orduen. Bai, ehuneko egun. Etxen batean, lau pareten barnean igual bat, ez dakit, etxen batean igual erdera solastuko da. Adineko jendea igual nire gurasoen eta adinean badago joera bat bikoten artean honitzetan erdera zaitzeko, herri mailan. Igual garai betian ere bai etzelako euskaraz ikasteko eta remantzeko, hainbertzeko errestasunik izan. Baina ja gure adinera torriz eta euskaraz ehuneko egun. Bai, eta alor guztietan. Bai ostatura etortzen garenean, bai ikasketetan, bai gure artean, modu informalian, dena. Ze ikuspegi duzu bertako gazteek orokorki, Europarekiko? Galdera largoa, Europa multikulturala eta biziki zabala da galdera bezala, beraz nik pentsatzen dutana eganen dut, baina idekidura eta gero ez dakit, ez niz gerla, historio eta horietan sartuko, zenta depasatzen naute, egia erteko. Hala ere, laboraria izan eta igual behiretzen diozu Europara. Bai, guk diru laguntzak Europatik onkitzen ditugu, eta egia erran gaurko egunean, iparraldeko laborari hainitz elitaike bizitzen al Europako diru laguntzari gabe. Naiz eta etxean transformatu eta zaila litaike. Eta hori hala da. Herriko kontuetan parte hartzen duzu gazteek?
orduan nik ez, badira gazte batzu, Nik egiko kontuetan ez dut parte hartzen. Gehiago, hemen bada iparraldean laborari sindikat bat ELB deitzen dena, gehiago horren bidez nik gaztetaldean, ELB-ren gaztetaldean parte hartzen dut, eta gehiago Akitania eskualdea, Akitania Berria eskualdeari buruz eta baditugu lotura batzu. Baina ez da zuzenki ahatsako herriari lotua. Frantziar estatuarekiko duzuen ardura? Nik pertsonalki? Bai. Ardura, ez dut ardurarik bat ere. Frantziak, frantsesa sartu nahi du betidanik eskolegian, eta nik eskuaraz bitzi nahi dut egun guziz. Hala, ene harremana Frantziarekin. Zein da Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Aintzineko galderan ejandutan bezala, nik euskaraz bizi nahi dut egun guziz, beraz, ni pertsonalki gehiago idekia naiz eskolegiari buruz aixe. Zu pertsonalki baita, nola ikusten duzu hola giroa herrien? Orduan, giroa herrian partekatu da, erganezake. Zenta guk badugu kultura hori, abertzale kultura, eta hemen, gure etxean, eta herrian, ikastolan izanak gira, gure gurasoak borrokatu ziren ere ikastolanen alde, eta herrian bagira hola 4-5 familia, kasu berean, baina ez gira denakola. Eta batzuk ez dute bateni bezala pentsatzen, gai hori buruz. Denetarik bada. Zein da euskeraren egoera orokorrean hemen ahatsan? Gehienek badakite eta mintzatzen dute. Behar ba gaztek orain gutiago, zenta etxe guzitan hemen euskara bada. Eta behar ba gaztek gutiago baliatzen dute, ohiduraz ere gutiago mintzatzen dira elgarren artean, baina hala ere gazte guziek edo gehienek ulertzen dute eta mintzatzen ere janezake kasik denek. Eta eman dezaun, nik harremana batzuekin bakarrik eskuaraz dut, eta bestekin ere badakit ulertzen dutela, baina ez bortzaz mintzatzen, orduan nik ere frantsesez dut harremana. Etxeetan eta nola solasten zate orokorrean? Gu hemen eskuaraz, beti, aurrekin eta beti euskaraz. Eta gure artean ere, ene bikotekidearekin ere euskaraz. Administrazioan, hau da, ez dakita atxak udaletxeik baduen, edo horre paperak eta euskeraz egiteko aukera da? Urte guziko, errikoetxeak igortzen du urte guziko bilana, hor gertatu dena egian. Hori egiten du bi hizkuntzetan, baina gero zinez administratiboki badakit izan zela Europa mailan izan zen azken errikoetxeko hauteskundetan egin zuten eman zuten errikoetxe guziek posibilitatea euskaraz egitea. Hemen euskaraz, kortxikarrez, bretoinarrez. Eta hemen errikoetxean etzen pasatu, zenta behar zen euskaraz egin lehenik. Eta gero frantsesez, eta hemen etzen pasatu, autu hori. Beraz, frantsesez dira, maleruski. Orduan, erranduzu bezala, zure lagunekin bederen eskuaraz egiten duzu? Bai, lagun kasi gehienekin euskaraz egiten dut, bai. Eta gehienekin ikastolako harremana dugu, eta beti euskaraz egin dugu. Bertso bat ez naiz gai. Ongi etorria dudarik gabe eta nahi duzularik. Zatozte, gomitzizte.
Bueno, lekauza batu bere kantu propioak, hau nintze erdera, zede baten bat ere uste dut dela, orden ez du kantatiko. Eta gainera gaurko ahotsa ez dut apropos ere, asteburuan hemen beste bat iruki ginuen eta hobe ez kantatzia. Baina, bueno, interneten biletuz gero jendeak igual harpatzen aldu. Eta agur bere bat atxako lagunei eta bernaiz behizautzen garen.